normaleki organo kontzertuetan egoten da. Noizko bezala, ez du pentsatuta. Martxoaren 13 da. Larunbata. Arratsaldeko. 6ak inguru edo hori zuk esan zenidan bezala pixkate. Rodajea. Horrela bizitzeko lau, Arantzazun ekoiztuko dugu, zuzeneko grabazio baten bitartez. Eta Arantzazun egitea erabaki dut, Arantzazuk badaukalako ezaugarri bat, eta da leku fundazionala dela, zentzu askotan. Simbologia tradizionalak pisu handia dauka, baina bestalde ere, sorkuntzak espazio nabarmena izan du, esperimentazioak, askatasun sortzaileak eta birrasmatze simbolikoak. Goiko, behar. Zer esan duzune, goitik hartuta. Bereie gozatu zuten, eta nik erabat. Ez que hemen alako lanak egitea da una gozada. Una gozada. Arantzazu bezalako espazio batean, aukera dago ere, hain zuzen tradizio hori presente dagoelako oraindik, tradizio simboliko guzti hori birraktualizatzeko eta birrasmatzeko. Arantzazu ikono femenino bada. Pentsamendu feministarekin harreman zuzena dauka ale honek, tradizioak karga handia dauka toki honetan, baina simboloak etengabe birsortu daitezke. Horrela bizitzeko lau, zuzeneko grabazio batean ekoiztuko dugu, eta horretarako hain zuzen jarri dugu abian Berkami kanpaina bat. Bertan, sarrerak eskuratzeko aukera egongo da. Booktekiko helburu nagusia euskaraz irakurtzeko zaletasuna bultzatzea da. Alde berean euskara entzutea gustuko dugu, eta horregatik guretzat plazera da horrela bizitzeko lau kontzertuaren grabaketan parte hartzea. Booktekin uste dugu gauza berriak sortzea edo sormen horrekin lotura izatea bereziki interesgarria dela. Asier Liren lana berritzailea da oso, eta horregatik plazera da guretzat kontzertu hau grabatzea eta partekatzea gure ikusle eta entzule eta irakurle guztiekin.